honetan parte hartzeko txartel bat edo boleto bat emango dizuete, eta, boleto horren barruan, hemen ikusi ditzakezuen opariren bat, eta gero biltegian hor horretan uzkagun oparietariko bat jaso dezakezu, irabatu dezakezu. Esan moduan guztiz doan da, bakarrik maitasun esaldi bat idatzi behar duzue, zuen neska lagunari edo zuen mutil lagunari, zuen bikoteari zer esango zenioketen horre ipini, eta besterik gabe. Pitzaren aterkaldean, gero, euskomola baitzen denean, zuzketa bat egingo dugu, asteburu bat, hotel batean, San Roque hotelean, Balmaseran, pentsiordian, zuen datuak horrekin zen behar duzue, zuzketa horretan parte hartuko duzue, baina ez da beharrezkoa zuen datuak horrekin zea. Eta, besterik gabe, euskomola gaur egazten dela esan, baina zornotzara horretzera eta Euskal Herriko beste bat herrietatik zea aurkiko izango dugula esan, eta besterik gabe, Mierno Baran Andreari, Bizkaiko Foru Aldunik Euskara Euskateko zuzendari nagusia den Andreari, hitz ematen diot, pixkat, irekialdi hau edo egin dezakez. Egunon, aportazioa bezala, Euskomola Zabalik dago, animazioa besterik ez baita ezarta, animazioa guztiak, euskara legatzea bere guaia da, ez dago inolako gozalatzerik, ez gago zekuta, baina da garaztea. Orduan, hemetik aurrera Zabalik Euskomola, pentsatu, seguru gabetezuela, zer esan maitasun itzen bat euskara daukazuela, eta bestela, Wikipedia erakoan, edo harakatu. Zuen merezi dagoena, eta ikusiko zuen zelan, tabernatzen eta oso ondo funtzionatzen duen. Eskerrik asko. Eskerrik asko bai, eta jarraian Mirenek lehen sartzela beteko du, gure lehen maitasun esaldia idatziko digu. Eta ondoren, zuen parte hartzera animatzen zaituztegu. Guztiz doan dan, esan moduan, bera, opariz zoragarriak dozaktu behor, ordenagailua, sakelekoa, disko gogorra, multimedia, pendrive pilo bat, opariz zoragarriak, beraz, animatzen zaituztegu parte hartzera. Eskerrik asko guztioi. Topikorik ez ipini,